Ongi etorri belarri luze lehiaketara. Loreen izenak esan. 8 lore esan ezkero, txokolate ontza bat zuretzako. Ai, ama, 8 lore. A ber, La Roxa, Margarita, Kala, Klabelina, Eguzki loria, Katxiz lamar, laguntza biardet, Amaia, lagundu nazu, mesedez. Joseba, Valirioa eta Lilipa. Me katxiz lamar, baina Lilipa lore bat alda. Claro, Joseba, Lilipa narzisoa da. Jai, nire burua kakabotea bezala. Bueno, gaina, zuri Lilipa nola etzaizu gogora hasiko, zeatikan arropa mordo bat iteituzu, dana handmade, eskuzin da, ehundoko oialakin, eta Lilipan izenian, ez da? Bai. Bueno, lagunak, saio bikaina dator, eta ikusiko zue. Amaia nundik noa, ibiltzean, ikusi eta ikasiko dugu. Orduan Lilipa narziso da, Ba, Lilipa zeizen polita egia esan gaina lore batena, ez da? Bai. Bueno, eta Amaia, horko arropa horiek iten dituzuzuk hasieratik bukaeraraino, ez da? Bai, hori da. Eta inorren laguntzai gabe? Zure diseinuak, zure eskukin, eta zu bakarrika. Bai. Ongi. Mota askotako jantzik dituzu? Bueno, dana da atemporala. Eta, bueno, tela danak badia 100% ekologikoak. Orduan, bueno, bilatzen dut, sobre todo, naturakin harreman aukitzia, eta, bueno, hori da pixkat linea bat, ez izateko fast fashion bat. Bai, guain nahin beste tortzean eta erabilita botata, baizik eta benetako erropa eta luzeako izateko. Bai, dana izateala motelkin da, eta... Bikain, eta zuri, txapelketa gustatzen zaizkizu, hemen dauden lehiaketak telebistan? Bueno, gaur txokolate onza bat irabazi du bion artean, bai. Eta zukaldeko programa gustatzen zaizkizu? Zehoze segitzen dut. Zemuz moldatzea zukaldian? Bueno, bai. Guantxe ikusiko deu, oso ondo josteu, ez dakik usen musukaldatzeu. A ber. Elkarrekin ingo ditugu ikusiko zue txerri bola batzuk, saltxa ehar batekin, eta perritxigu lagungarri bezala. Ados, bikain, ona hemen, osagaiak lagunak. Bueno, lagunak eta Amaia, garatuko izuet pausuz, nondik noa ibiliko gehan, almondiga hau ekiteko garaian, eta baita ere saltxa almendran egingo dugu, armendolena. Eta, bueno, hau ingo ditugu aragi bolak beti tendian bezala. Hemen da gau txerri aragiak, kasu hontan, ingo deuna da hemen 30.000 dakau, azalak enduko jau, eta esnetan utziko dugu, xamurtzeko. Behin xamurra da honian, gero gehituko jo aragilai, baita ere garrautz bat gehituko jo, eta gero gehituko dugu baratzuria eta tipulina, baino gorrituta. Ondo potxatuko ditugu, gehituko jo, eta nasketa hori utziko dugu gatza eta piperrakin pixkat, ondo tortzi zaio reposo pixka gero bolatxo gondo diteko, eta gero pasatuko ditugu irinetik, arrautzetik, 20 xaitutikan, prejitu, eta ingo dugu armendolen saltxa bat, esan dugun bezala. Eta armendolen saltza iteko, ingo deuna da, armendolak eta ogila sartai batian tostatuko ditugu, tostatu ostian bertatik ateako ditugu, eta hortxe bertan ingo deuna da tipula ondo goxatu. Tipula ondo goxatzen deunean, ingo deuna da armendolak eta ogixetua berriro bertara bota, horrea ardotxurila botako deu, murrizten utziko deu, gero salda botako deu, murrizten utziko deu pixkat, eta gero birrinduko deu, iragatzi, eta almondigak bertan sartuko ditugu. Bale, eta hor, irekin pixkat, eta hori listo ongoa. Ingo duna da geho perexil pixkat eta botako jaure bai hor barrun, eta saltxa ikusiko dugu botako deun. Eta gero hemen dazkau perretxiko batzuk, lagungarri jarriko ditugunak, ingo dugu garbitu, batzui pixkatekin salteatu, eta platerian, gainean, lagungarri jarri. Ados? Bai. Bueno, eta hau esan da, esan duen bezala lanien jarri bihargea. Nik aurrenengo gauzen gotena, bai, tipula eta baratzuria goxatzen jarrikoet sartaian, esnetan jarrikoet ogila, eta zu lagunduko jasu adibidez, hemen ogi hau.
almendolak osoikan tostatuko ditugu, baina ogila bai xerratuko dugu eta lauki txikiak ingoitugu, bale? Vale. Emango izu zerradun labana, hobeto biliko zeata, bale? Venga, hoi zure kontu, haune kontu, eta mingaina jaman berde hori bai, aldi berian, bale? Oso ondo. Bueno, Amaia García, Lilipa Handmade, ezta? Bai. Hala ditzen da zure marka? Bai. Noiz sortutako marka bada? Ba, bida. 2021 batian sortu zen marka. Vale. Bai, pandemian justo izan zen. Bon, ni justo lanik gabe neon. Bai. Da, orduan, pues... Gauza txardanak, zeo zona dekartzen du, ezta? Hoi da, bakizu nola gauza hauek. Hala Osea, izaten dira, bai. Justo momentu hortan, ba, bida, neskan eskuran, ba, gauzakiteko, da orduan horrekin hasi nintzen pixkanaka ideiak zehatzen ere buruan, jakiteko abertze arropa mota nahi nuken, edo ze negozio mota nahi nunin, da, bueno, eontzan, pues, garapen bat jakiteko abertze zertan nahi nun Bideratu, hoi da, bai, arropa guztia. Eta hau guztia, ja intzen duen lehenotikan erropaen batin, edo ibili zinean zeikasketak intzen ditu hortan... Bueno, lehen labizik inuna zan publizidadea eta marketinga, Vale. da geho hortikan, ba, dana inun patroekintza eta moda. Vale. Ordu Baina, bueno, hortikan... publizitatea ere bai, oso ondo torri zaizu azkenean hau guztiantzako, Hoi da, ezta? bai, hoi da. Saltzeko bihar da publizitatea, eta... Hombre, bai, eta marketinga asko gaina. Oain, bai, Bai, bai. dana ondo etortzea. Dudi gabe. Ni bukatu nunean, pues, honitzan gehiago beste sektore batian, da, bueno, enun asku kitxu ez da, ba, arropen gauza. Baiza, bueno, honitzan asko zinemaldin, da orduan azkenian, pues, beste bide bat zan. Baina, bueno, geho bai egia da, modan asko ibili naizela, da orduan orduztik, basan uzozin bardet, nire kabuz, da, bueno, hola izan zan pixka bat ideia. Eta Lilipa sortu Bai. zan. Ze jantzimota, hor ikusi edekarritu zula, ba ez dakit, galtzak, o nola ditzen duzu galtza Bai, solte galtza, horiek, hoi da, txakita, txalekua, ez da? Bai, hoi da, bueno, ninaik nuna zan moda batin, baina ez oso jende guztia eraman dezakena, eta azkenian, pues ez dana taiakin zehatza izatea, pues azkenian patroiak zatia pixkat zabalak, jendia azkenian danak janzteko. Bai, danetzako moldatu Hoi da, bai, ez da? bai, hoi da, danantzako, eta orduan patroiakin itun, da, bueno, pues hoi izan zan pixkat Hasiera. hasiera, bai. Vale. Eta, bueno, zin zan aurrenengo jantzia intzen duna? Lehenengua, pues, izan zan, hortikan, bueno, justo dago galtza eta txalekua, Bai. izango zan nerenengo kolekziokua. Vale. Egia da, nik ez ditutela kolekzioak iten, zazkenian, pues, bueno, garapena desberdina da, beste mota bat nahi detin, da orduan, azkenian, pues, urtian zehar, ba, beti ukitzen dut arropa berdina, bai iten dut berria, baina, bueno, beti... Bai, beste nivel bat ez dela, ba, berria eta Hoi maus da, galtze berri eta bai. maus galtza berri eta Bai, baizik hoi eta da, bai. gauza... Horratikan gauza, pues, klasikoak, bai, jantzigarriak nahi nitulain, da, orduan, ba, ustet, saiatzen nahi naizela. Asmatu ezu behintzat, asmatu Bueno, ezu, bai, bai, oso bai. ondo, aizea. Bueno, eta osagarriak eba egiten dituzu? Ez normalian, ez. normalian ez. Bakarrikan arropa iten dut, Arropa bai, egiten duzu. bai. Vale. Zeia saia izatea arropa itea, pues, Bai, osagarriak gaina bakarri zaude, eta dan Bai. indiar dezu, eta hasieratik Dana. bukaera ino gaina, ez da? Dana, así que imaginatu. Nahiko lan bakazu, ez da? Bai. Ondo, eta bueno, nola egiten dezu lana? Ez dakit, o denda fisiko badakasun, jendiak sare sozialetan eskatuta, Hoi da, edo bueno. zure, ez dakit, showroomen badakasun, o nola kudeatzen dezu hori? Ez, oantxe bertan dana bajo pedido egiten dut. Vale. Zazkenian, bueno, webgunea daka, eta bai webgunean saltzea arropa. Egia da, jendiak azkenean ez dula asko ezautzen marka, orduan ba, kosta itea webgunetikan saltzea, da geopunto fisiko batzu dazkat beste denda batzutan, da orduan ane bai saldu iten dut. Vale, eta nun daude denda horiek, nun dazkazu? Ba, bida. Oantxe bertan nago Madrilen, Jo, bez, ona. geho Menorkan bai dakat beste denda bat, da guain Donostin, aber, Sartzen horrai duzu naiz, non horrai urratsa. naiz, aber,
Vale. Ze, ona. Eta nolatan Madriden da Menorkan? Komunikazioen bar da, bakarrikan nao, eta azkenian bilatuz, jakinazi ebai nun dauden gauzak, da nun kokatu ebai arropa zedana ez da denda guztik ez dira berdina, orduan ebai egia da bilatzen dezula, azkenian denda batzuk enkajatu iten diala arropa mota hauek, edo behintzat diseinatzaile berriak dian arropa guzti hauek, sartzea. Ondo sartzen dira, eta orduan junbertzea, denda berezita, ekologin dinten duena, artizauekin, da pizkatola ikusten. Ez dela bakarrikan arropa, bai geho arte edo dazkatela beste gauza mota batzuk, da orduan, bilatzen dut ebai berezia izatea. Ze ona, Amaia, esan dezula, iten dituzula eskaera bidez jantziak, ez da? Orduan nik aldeteraman jantzi bat bakarra dana, ez da? Horre ere bere xarma daka, o bakarra, Bueno, ez da bakarra, baina gutxi daudela. Azkenian, bai telak erosin bardia ziera batetikan, ez dala azkenian tela mordo bat erosten, da orduan bai iten dut negozioa beste alde batera bideratu. Azkenian, filosofia hori da, markarena, eta azkenian nik uste badana batera juteala. Dudik gabe, baina handmade esatea nian, hand da eskua, da made egin, orduan eskusinako gauzak dira, eta holako gauza bere denbora bihar dute, eta bere maitasuna eman bihartzaile, ez da? Bai, hoi da, denbora asko. Denbora asko, ez da? Zenbat tardatzen dezu adibidez jantzi bat iten? Patroietik hasita... Patroietikan hasita, depende, bai egun pare batzuk, bai. Patroiak hasita, moztu, bai taiajea ondo zehaztu, da gehoia jostea, eta, da makin... Eta esan dezuna taiajea, esan dezula pixka eta ondilletxo egitituzula, zabalagoak, hori ere alda moldatu, segun neskaria ze klientena dan, moldatzen dezu ere, bai, nik beti webunian dakat, taia SM eta L, baina, beti eskaera dao, jendiak nahi badu XL edo beste gorputz mota bat dakala, oire bai, beti moldatzen da. Moldatzea, eta beti, bai. Eta jendia zeiteu zurekin, sare sozialen bitartezen elkartzen da, edo gero juten dia zure taierreatan neurrik hartu, era guztitakoak ez? Nik egiten detena da dana onlinetikan bideratu. Oida, paketiak sortu, eta gero danak beti korreosetikan, edo... Nundakazu taierra, nun kudeatzen dituzu hau lana guztia? Andoainen. Andoainen dakazu, bale. Oantxe bertan ez, baina oain naiz Andoainen kudeatzen. Etxian ekan leku bat iteko, eta, taier bat montatu nun. Errali hau dezu etxian, ez da? Bai, kristonak amak esango, bai. Baina, oportunidade hona zan. Ni esati dut, ama, Joseba, buen errali hau dezu, urrenguan, zeukia inbeste hume. Hori nera itona esatezun, los niños son pa toda la vida, pa toda la vida. Bala, izatea, horre ongo gea. Bizikan gauden bitartean, kaka ematen bizkat, ez da? Bai, tani bakarra naiz, ez daki imaginatu. Bakarra zea, orduan tope, bili. Orduan gero damutuko ia jote zean nian. Bai. Bueno, hementxe, indituguna da, ikusi, Armendolak eta hogik ondo goxatuko ditugu, vale? Haidia bere puntxo hartzen, eta tipulinare hasi da bere puntxo hartzen, ingo deuna da, zua pixka jetxi, eta hemen utziko ditugu potxatzen, lasai. Hemen inbiar detena da, behitu esan detena da, gio masatxo martxan jartzeko, ingo detena da, honei bastarrak endu, eta ogila esnetan jarri. Vale, lau bastarrak entzizkio borrela, alko genuen izkina sartu, baina nola xamurtasuna nahi dugun lortu, mamilak bakarri botatzen baiu, xamurro gelditzea. Eta hemen iten detena da guain. Ontzitxo batean botatzen dut, vale, esneoi guztia botatzen diot, eta gero soberan dakan esneak kendu iten diot. Vale, hau hemen, untxientzako, hemen esan dakua lau puxketa in, vale, hemen dike pixka moztu, 3 golpe, eta ingo deuna da bitarten erreportai bat ikustea jungo gara, vale? Nole ia dana bideratu deun, gio urrengo urratzak emango ditugu, zehazki Balmase da jungo gea, Geo tabernara, eta ikusiko zue, ze gauza goxuak dituen bertan. Oan txegado de vuelta. Kaixo Joseba, Jorge eta Iagoba gara, eta gaur Balmasedan Geo taberna ezagutuko duzue.
Georen ibilbidea 2010ean hasi zen, eta Jagoba Sant Esteban proiektu horren atzean egon da. 2010ean hasi zen kale hontako beste lokal batean. Urte batzuk egon ziren, eta gero 2015ean Bilbora joan ziren, Bilbon probatzera. Gero urte batzuk eman zituzten, Balmasedera bueltatu, eta 2020tik aurrera gaur egungo lokal honetara bueltatu ziren. Tabernaren kokapena egia esan da oso berezia da. Azkenean, badakizue, segurazki, Balmaseda Bizkaiko hiribildurik zaharrena dela, eta komertxante eta merkatariek mesetatik Kantauri-itsasora pasatzeko, Balmasedatik pasatu behar ziren derrigorrez. Zerga ordaintzen zuten Zubizarrean, gure erdiaroko zubian, eta gero hemengo kaletik pasatzen ziren, kostaldera joateko. Hori erdiaroan, baina gero 19. mendean etxe hau eraiki zuten, eta 1916tik 18ra, hemen lokal honetan, Leon Felipe, poeta ospetsuak, bere botika eduki zuen. Eta horregatik, hemen aurrean, gaur egun daukagun plaza honi, Leon Feliperen izena jarri diote plazari, eta badaukagu aurrean bere bustoa, eta bere azpian badago Balmasedari egin zuen soneto bat. Eta noski, gaur egun Alde Zaharraren kokapen hau estrategikoa da, zer hemen poteoa dago, eta Alde Zaharreko bizia hemen bertan daukagu. Paseo aldetik, badaukagu bigune, kanpokoa, terraza oso polita, handia, eta bizta politekin. Eta gero barruan, badaukagu barra zabala, pintxo eskaintza ugariarekin. Geo Tabernaren eskaintza gastronomikoa nahiko zabala da, baina batez ere, hamburguesak eta bokatak dira bere berezitasuna. Hori bai, gero enkargoen bidez, putxerak eta paellak ere egiten dituzte, eta astelehenetik ostiralera eguneko menua ere ematen dute. Eta horrez gain, bere hasierak koktelarekin izan ziren. Sari desberdinak jaso zituzten, eta gaur egun ere koktelkin jarraitzen dute. Ez eta gastronomia edo janariekin egon, koktelak ere jarraitzen dituzte egiten. Eta aurkezpenak eginda, nahi baduzue, pasatuko gara ikustera nola Jagobak egiten duen hemengo berezitasun bat. Geo Tabernaren sukaldean gaude, Jagobarekin, eta gaur Ainkarterri hamburguesa aurkeztuko dizuegu. Hamburguesarekin hasiko gara. Lehenengo eta behin, haragia plantxan jarriko dugu. Haragia Balmasedako entrekota da, eta orduan plantxan jarriko dugu. Argi dago zergatik deitzen den Ainkarterri hamburguesa, zeren bertoko produktuekin eginda dago. Hamburguesa horri buelta ematen diogunean, gazta jarriko dugu. Gazta hori Laktebaleko enpresa da, hemen Balmasedakoa. Azkenean, Jagobaren ideia, bertoko ekoizleekin lan egitea, Ainkarterri eskualdea pizkat laguntzea, bere inean, baina pizkat laguntzea haien produktuekin. Gero jarriko diogu piperra da. Piperra da hori, Artxentaleseko piperra dira, eta gainean jarriko ditugu. Guztira, Geo Tabernan 10 hamburguesa desberdin eskaintzen dituzte, 4 bokadioak ere desberdinak eskaintzen dituzte, eta badaukate berezitasun bat hamburguesa horiek. Haien izenak, lurran zabalean dauden toki desberdinetako izenak dira, adibidez, Bruselas, Dakar, Liverpool, eta horrelakoak. Bestaldetik, Irugiarra, Karrantxakoa, Lonberakoa egingo dugu, eta Zaiako tipula morea ere erabiliko dugu. Eta hamburguesaz gain, badaukat hemen Geo Tabernan beste 2 plater bereziak, nolabait esateko, alde batetik oilasko kruntzia, eta bestetik New York bokata. Gauza guzti hori, beste zapore berezi bat emateko, maionesa, hemen egindako maionesa, txakolinarekin gehituko diogu. Txakolina, aretsaga txakolina da Zaiakoa, eta orduan, ikusten duzuenez, Ainkarterriko produktu guztiak dira osagaiak, eta hamburguesa hau bikain geratzen da. Joseba, hona hemen gure gaurko proposamena, Ainkarterri hamburguesa, Jagobaren eskutik, eta badakizue, dastatu nahi baduzue, Balmasedara etorri behar zarete, Geo Tabernara. Eskerrik asko, eta agur! Aupa bikote, eta gora Ainkarterri. Ai, ama, hor produktu edarra dakazuena, horrei heldu, hori baino behik ez dagota, bertako gauzakin ibiltzia. Besarka da handi bat, eta gugurian jarraituko dugu. Bueno, hemen txein deuna da.
Leheno Amaia moztutako ogila eta armendolak tostatu ditugu, hoi saltza iteko da, eta saltza iteko hemen inbiar deuna da tipula jarri martxan, bale? Orduan, zuri emango izu tipula, hemen txe, kendu jozu sustarra, eta txortena ez hainbeste. Vale. Pusketa ez diain txikiak inbiar, zeratik geho nola birrindu inbiar deun, zu laukitxotan baina ez dezu txiki-txikia inbiar, bale? Galdetzen jungo Aldezun naiz, neurin, oida, galdetu edozein kezka balin bakazu. Eta nik, behitu hemen tipula, eta baratzuia nola goxatu zaigun, ingo deuna da, aragikin elkartzen jun. Hemen esetu zaigu 30.000, ungo geha masatxua prestatzen. Bale, eta aldi berian, mingaina ematen jarritu behar dugu, Bai, Ados? ados. Bueno, hemen txe, boltsu bateakoet, aragila botatzeko, haundia guan hobeto ibiliko nahiz da. Aragia bota, gatza eta piperra eta gainuntzeko osagaia. Hola, gutxillo. Hola, ondo, bai. Hola. Guan, erditik moztu eta lehendabiziko geruzak kendu, bale? Hori da. Eta geho gainuntzekoa, ja laukitxotan aldezun neurrian. Bueno, Amaia, eta konta iguzu, zertan bere izten dia zure arropako? Ba, nik uste koloretan, Vale. azkenian kolore neutralak diala. Oso txurik ikuste dira, no? Ez da? Txuri neutralak ez Hoi da? da, bai, Oso garbila ikustea, no? txurilla, geho, bueno, koloriana, da beltza izango zan ilunako parte hoi, baina Vale. bestela dana super txurilla, dana, bai, dana oso neutrala. Hori zen, menorkan zaudelako oso menorkino bezala. Bueno, hola, ez. Ibitenkoak eta ibiltzen dian bezala, Ez, azkenian ikuste koloriare bai, pues, berezia da geho kolekzioak iteko, eta bai geho temporalki janzteko, azkenian igual laranja bat edo orilla beti dia kolore oso bereziak, eta azkenian igual jendiak beti izatea kolore bat, pues, aspertu itezeala edo ja modan emateala udara baten edo... Aldatu itea eta ja... Eta geho ja... Horrek iztun zea izan behar du, moda entzako eta zuentzako erropak iten dituzuen entzako eta moda pasa itea eta gero ez da erabiltzen eta gero bueltatu itea eta... Hoi da. Hoi izan behar du gogorra alde batetik eta bestetik, bueno, ez Hoi dakit, da. ez dakit, jope. Ez dakit Hoi da. zergatik pasatzen dian modak erropan, hasi erropa ere erropa da, ez da, baino... Bai, baino, Hor, bueno... ez dakit, artistak eta jendiak eta jartzeu erropak eta gero, bueno, markak nik uste tinte duela hor oi hartzun hori danok konsumismoen sartzeko, ez da? Nik uste guain ebai sare sozialekin, ebai asko ikustea aldaketa hoi. Jendiak ezta? azkenian arropa asko botatzeu, arropa asko jazteu, eta oso ezberdina geho daude plataforma batzuk diala, oso masiboak, eta oire bai pos azkenian bina iteu, geho negozio txikitako eta marka txikientzako, ez dala oso, egia esan da, baino, claro, merkia da, eta orduan jendiak azkenian beti... Utzi eta erabili, eta gero kiston jaka polita, eta gero zea, Hoi da. kotxeko kristala garbitzeko, Bai, ala da. Katxi Ze rama. geho hoi urtean ibili eta geho ja basureta gota, osea, eta hoi izan zan nik enula nahi, hola lan naitia. Azkenian, Ba, ze hona eta ze garrantzitsua, zeatik Bai. bestela, emateu, planeta zuntxitu bihar deula, hainbeste gauza, erabili, berrerabili, gabe, hoi da. eta venga. Bai. Ba, ondo, ba horrei heldu, danoi ondo iteiguta, egia zan, bai, danoi iteigu ondo. Baina, bueno, horren garrantzitsuena da, guk danon zer eta nun erosi, ezta? Zeatik askotan, artista asko egiten duelan hori, baina guk ez bagea hortikan juten, behaien lanak alperri galtzen dira, Hoi da, ezta? Alperri bai. galtzen dira, Bai. edo lagain behar izaten duelan hori, ez da olako salmenta. Baina azkenian gure esku dago, ez da hori guztia. Bai, jendian esku dago, baina, Jendian esku bueno, dago. nik uste... Bueno, zuen eskure bai olako gauza polita egiteagatik eta gu horrea guteko, ez da? A ber, bueno. Bai, seguro. Lana da hortan, bai, horratzekaldian azkenian oso importantia da jendia komunikazioa ondo zehaztea eta jakitiak bakoitzak zeiteun, Bai, da... eta nundikan datorren, Hoi da. ze oial eta nundikan aukeratu dituzun, nola dian ekologiko, ez da? Hori ere Hoi da. bai indarrazko iten dezu hortan, Bai, ez da? bai. Oialetan, ez da? Beti, Ze bai. oial mota erabiltzen dituzu? Badanak algodoiezkoak dira, eta bai linuak, azkenean danak diala euneko portzentaieko naturalak, beti hortan, bai algodoian, eta bai linotan. Diala danak oso naturalak, da oso freskagarriak, eta hori bai gorpuntzatzako, ona Eharra izatea, dira, ezta? alergiantzako, eta jendiak azkenian erabiltzen ditugunean poliesterreko gauzak da, beti igual hoi Bai. notatu itea, Pixkat azalak dakaen antzako, ez dakit pixkat
finaguak edo delikatuagoak, bazkenian gehiago sufritzen du, ezta? Hoi askotan gertatzen, nire askotan esaten, nik kurrazenak ez da egunero jan, nik egunero jaten. Bai. Ja, baina ez dizu bihotzerrean ematen, ez. Jode, igual dakazu estomagoa eta arroka baino gogorragoa, baina berez zaindu inbiardia gauzak, ezta? Eta azalare, bai, azkenian erropa azalakin kontaktuan dago, esaten du azala dala gure organoik haundilena, eta kontaktuan lehuna ematen baino, oendik eta hobeto, ezta? Bai, bueno, arropakin azkenian, hortxe nabil. Ondo. Hortxe nabil. Bueno, eta nola egiten dezu, esan dezu, ez dezula kolekzio gehi egiten, ez dezula erropa gehi egiten, noiz hartzen dezu erropa berria, o noiz esaten dezu behitu hau gehituko dut, edo hau kendu ingoet, edo... Pixka bat nik uste, behidatzen dezula ber jendiak zer nahi duen. Da nola nahi ditun gauzak, da asko ikasten dute bai behin eskarekin, o behin bai, ze azkenian dendetan ebai asko ikustea bezeroak zer nahi duen, edo zer eskatzen duen, ordune bai horrekin, pues... Bideratzea era alde batea, o bestea bai. Hoi da. Hori, baitu, ni beti jatetxetan eta gure arrota eramate gauza, baina hori askotan gertatzea, bai, irikitzezu taberna bat, o jatetxe bat, hau emango de jaten, bai, baina gero jendia besti eskatzen bau, pizkan moldatu inbiarre bai, eskaereta, eta zen nahi dun klientek azkenian. Eta lehen esan dezu ez dituzula erropa bakoitzetikan gehiegi egiten, zenbat itituzu gutxi gora bera? Adibidez iten dezu jaka bat, eta jaka hortako zenbat berdin itituzu? Zeko dira, 5naka, o 10naka, o 100naka? Ez, osea ez deta inbeste egiten, normalian igual dendetan eskaera da honian, bai, 2 edo 3 zeatu egin, da geho igual, saltzen deanian bakoitzian, berriro egin. Da, hola izango zan, baino geho ja, jeatzea momentu baten, telak agortu iteiala. Orduan zaila izatea, berriro berdina itea. Bai, zuk esan dezun bezala, ez dezu oiala erosten eundoko rollo bat, osea, 1 metrokoa, baizik eta erosten dezu X metro, eta hoi bukatzen dianean bukatu dia, ez da? Eta horretik da. Eta horrek daka bere xarma ebai, ez da? Bai, hoi izango zan. Zake, nik uste hor ebai evoluzio bate eotea arropakin. Azkenian ez kolekzio bat iteko, baino bai arropa berri bat iteko edo jantzi berri bat iteko. Noiz bai liatu izue pixka gehiagi, esatizuela, venga, injazu ez dakizetan, ia, ma, eharra liadan sartu itena honek guain. Ez, izatea gehiago, igual, bialdu jazu, ez dakizen bat honetan, ez dakizen bat ez dakizen bat eme, da nik azkenian ezin dut hortan bakarrikan nao, eta azkenian jostea ez da ordu bateko lana, osea, ordu askoko lana da, orduan... Hortan ebai beti esaten dut, pixkanaka, eta... Igual eskate izue, bos, eta emango izkizut 2 eta 3, eta venga, saldutakoan berrio deitu, jungo naiz prestatzen, Nik beti esateiet, bazpare, beti esan inbarda, gauza hoek, ze hasieratika nola interneten lana, ze hoi garrantzitsua da, geho segitzeko, eta... Jakiteko zu nola iten dezun lana, eta behik eskaera neurrira iteko, ez da? Bai. Ondo. Eta guen, hau, zure hogi bidea da, honekin zaude buru belarri? Ez. Nik beste lan bat dakat. Vale. Menorkan bizina izo antxe bertan, da lana dakat antxe. Arropa munduan ebai ibiltzen naiz. Lan aiten dut hotel butik batian. Vale. Da, orduan, hotel hontan dago denda txiki bat. Orduan nik, denda hori kudeatzen dezu, eta hori dana. Salmentak, da, geho ebai... Zure erropak badaude bertan? Nahi, a ber... Esan enkargatu bai, oso onak diala, eta... Bai, bueno, hor nao, bai. Eta ze hona menorkan, butik baten lanen, noiztikan zaude bertan bizitzen? 3 hilabete da makizkit, menorkan, osa gutxi. Uda pasa ezu, orduan, eta honea etorri zea taierrea berriro. Bai, osa, nik beste lan bat nekan, lan hoi utzi, eta, lan hortikan, hau hartu nun, da menorkan nago antxe bertan. Eta ideia da guain zure taierra aman etxetikatea eta ere amatia dana? Andana menorka bidaiatzea eta dana ferri beteko zu, eta venga, guazen area, ez da? Venga, areaka, bai. Eta nolatana menorkan, zergatikan? Nere mutila angoa da. Vale. Bueno. Azkenian. Da, ez da, garbi utxiezu. Leak ez nahi etorri, ose? Bai, gustatzen zaio, baina, azkenian ebai lanak da, perspektibak, oantxe bertan, menorkan daude. Eta, ez dakigu, igual honea, bueltatze geha, baina, oaingoz, menorkan dago. Oaingua. Bai. Ondo.
Bueno, launak, hementxe, behitu, gero, aragi bolak ingoitugu, prejitu, eta saltzan sartuko ditugu. Hone emango diuna da guain egurra desente, eta ingo diuna da gainuntzekoa sartu. Eta bitartian, jungo gea, Mirian Ortizen gana, aholkulari dabil, eta ikusiko zue, bere proiektu berria erakutziko dugu, gozo pixkatite duen bitartian. Oazen ikustea. Egunon, Joseba, Miriam naiz, Baliarrainen gaude Gipuzkoako herri txikienan bere proiektu berria aurkezteko. Nire proiektua datza intolerantzik dauzkaten pertsonei laguntzea bere egunerokotasunen normaltasun bat eman dezaten. Intolerantzi horiek kontutan hartuta, pixka bat interiorizatzea beraien egunerokotasunen. Eta nik orduan hartzen ditut beraie dauzkaten dietak edo errezetak moldatzen ditut beraie egokitzeko. Nire sukaldaritza da pixka bat integratiboa. Terapeutikoa bai izan daiteke, baina igual gaixotasun bat dagonean. Bai, terapeutikoa izan dadin, baina integratiboa deituko nioke intolerantzi horiei. Orduan, dia aldaketak egitea, plater horiek, pixka bat tradizioa eta plater guk ezagutzen ditugun plater edo errezeta horiek mantenduz. Nire zerbitzuak izaten dira aholkularitza zerbitzuak. Badago jende bat, dietistena joten dianak, dieta jartzen dizkitenak eta gero ez dakitenak garatzen errezeta horiek. Nik orduan lagundu egiten diet horiek egiten, zakorea bilatzen, zaitik osasuntxu aldetikan ez dauka plazerrak enu beharrikan. Orduan aldaketa txiki horiekin gozatzea plater horietaz. Ni aholkularitza hau egiten dut, deitzen diaten lekutatikan, batzutan elkarteetan elkartzen gea, badaukate beste batzuk beraien txokoa edo beraien lekua proposa horiek emateko, zenbait ekodendetan daurela, eta beste batzuk etxetan. Eta horrela ikusten dut pixka bat ze gauzekin landu nahi dituzten beraien errezetak eta egokitzen dugu beraien beharretara. Gaur egin behar dugun errezeta izango da almendra tarta bat, glutenik gabekoa eta aldi berean veganoa. Aukeratu dut errezeta hau, erresa dalako, intolerantzi batzuk onartzen ditulako, bai ez daukelako laktosa, ez daukelako azukrea eta glutenik gabekoa, eta erakutsi nahi dut erresa dala gaurko egunean intolerantzikin eta azukrerik gabe gauza goxoak egin daitezkela. Masa egiteko, lehenik eta behin erabiliko dugu olo irina, almendra irina, olioa eta sirope agabena edo melazan bat erabili genezake. Eta kurruskari moduan jarri genezake bai almendra moztuta. Errezeta hau oso erresa da bai etxean egiteko, osagaiak lortzeko eta elaboratzeko. Eta erakutsi nahi detena da errezeta honekin jende asko hartzen dugula. Zeliakoak gehien bat, azukrea zaindu behar dunak, eta veganoak. Eta horien artean bai laktosa pentsa ez daukela eta horrautzik ez dare. Eta hoi guztia gabe horrelako tarta bat egin genezake denontzako eta oso goxoa. Nasketa guztia egindako, rellenoa jarriko dugu eta relleno bezala aukeratu dut. Mermelada bat, azukrerik gabe, fruitu gorriena. Eta erdia egingo dugu ere bai sagarrarekin. Gaur egun gozogintza eta osasuna bateragarriak dira. Gauza da oreka bilatzea. Ez deu jango egunero horrelako zati handiak, baina pixka bat gure platerak orekatuz egin daiteken gauza bada. Eta orain sobratu zaigun masa gutxi honekin, botako dizkiogu fruitu lehor batzuk eta aprobetxatuko dugu gaieta batzuk egiteko. Eta labera eramango dugu. Eukiko dugu ja berotuta 180 gradutan eta 21 minutu edo izango da nahiko. Joseba, nire proposamenarekin gaur agurtzen naiz, zuetaz, Baliarraindikan, gozogintza inklusiboa, hemen daukazute. Eta nahi bali madezuten erekin kontaktatu, Miriam, Chef Integratiba, Instagrametikan. Honekin eta gozatu. Haupa Miriam, mila esker eta sorte asko zure proiektu berrian eta ze itxura pastel horiek, Ai ama, pastel da gozogintza horiek. Besarka da hondi bat, jarraitu goxatzen eta goxatu arazten. Gu gurean jarraitu behar dugu, behitu hemen tipolinak ze fundamentu hartu digun, eta guen hemen ningo deuna da, bertan lehen tostatu ditugun hogi eta armendola sartuko ditugu, horrelaxe, eta guen sartuta dakaula, esan dugun bezala, egin behar dugu bertan ardo zuria bota, murrizten utzi gero salda murrizten,
eta gero birrinduko deu, eta gero birrindu iragatzi eta almondigiak bertan sartuko ditugu, bale. Hemen, edalontzi bat osua, bueno, baxordi bat botako dio, ardo zuri jana, temperatura gehiago, azkar murrizteko, hau epeltzen dakau, eta hasi bihargea haragi bola prestatzen, bale? Ba. Labana... Horratza baino pixkatu gero, haberse haragi bola semuz diteitu zo. Emango izkizu bigoi, ara. Eta nagazu honekin iten den nik neurritxua, baitu, Vale. Artzen dut horrela, pixkat neurria iten dut, zatet, venga, holakoak ingo ditut. Vale. Eta honea botatzet. Eta botatzen ditut 3 edo hola, adibidez neurria gutxikora bera, horrela. Eta neurri dakaunean, ja, hartzen dezu eskua, bertan sartzen dezu, hartzen dezu bolatxoa eta formatu jozu, bale? Vale. Eta gero, soberan dakan irinare, pixka golpetxo batzuk, eta hemen bastarrian jarri, eta gero pasako dut mendikan honea, eta prejitu ingoitugu, bale? Osa, que hau jasi nahiteke... Hoia presdazkazu hiru horiek, bale? Eta nik ingoitena da, bi baratzuri hauek, ale hauek zuritu, zergatikan, gero bihar ditugulako perretxiko salteatzeko, bale? Venga, bago txirrik itxarraka, saltxa martxan, almondigilak martxan, emaiozu, hola, energia, hola, pixka kompakto jartzeko, oida, ezin hobe. Amaia, ze bilatzen du zure bezeroak zure gana joten dianian? Azkenian ikuste bilatzen duna da diferentzia edo beste arropa motan bat ez duna aurkitzen igual beste denda batzutan. Edo behintzat bai eskuz egindako gauzak. Azkenian ez dago jende asko osoituta da ona konpra ekiteko, bai eskuz egindako konprak, baina bueno, jendia baloratzeitu gauzak. Egia esan, hoi baloratzeunak beti jende antzekoa izatea, ezta? Jende hori biltzea produktu horren atzetik, ezta? Bai, hola izatea. Normalian gustatzen zaion jendiai beti ja daka beste produktu bat edo beste arropa bat inda. Ja, hortikan etorri da, o natura ere bai babestu nahi du, eta ere bai pixkat zeo zer osteunian aida pentsatzen ez bakarrikan gustatzen zaion, baiziketan gauza gehiotan, ezta? Oida, bai. Betu, aurreago jarri nagozu, hobeto biliko zeata. Venga, horrela xe. Oso ondo. Eta ze jende jute zaizu gehiago gaztek, helduk, emakume gizonezkok? Gehiago izatea, bai nik uste heldutasuna, eskeia prezio motake bai oso diferente dira, orduan azkenian... Da, igual ez da gaztetxoentzako, 16 urteko gaztetxoentzako eta hola, ez da? Orduan nik uste... Bai, nahi duela moda, gaina daude puri-purillan, modan, bai. Nik uste horiek bilatzen nahi diana beste moda mota bat da. Eta orduan, bilatzen moda edo neska horrek, diferentia da. Diferentia da. Bai. Eta, ze adinetako jende arte, edo oso helduak ebai jute zaizkizu? Aitona monak eta holare bai? Ez hainbeste. Ez hainbeste. Nik uste gehiago bai 50 urteko neska edo izango zan. Bai. Eta, erosle askok ematen dioen markai garrantzia? Markai, nik uste kemaz markai azkenian da nola daoin da arropa, da gustatzen zaiona. Osa, jendiak azkenian da, nahi gustatzen zaiz, nik erosten dut. Osa, ez da bilatzen deitzeana lilipa edo gustatzen bat zaio, erosite. Gu gazte ginean ian bai gaina zaustarrak izan da, jende gustatzen zaion hemen, surfeko markan peatina eman haundila, eta hemen haundila, eta alde bat ite besta, eta nire zaten, aia, ama. Guain, haidea, marka batzuk bueltatzen nola esatezula, aia, ama. Oida, kokodrilua jarri berra, kamisetan aldetik aldea, Moda oire bai pasada, oza, eontzan temporada bat bai surfeko moda, bila bolda, eta goti beraino, mekatxila mar. Guain jal asko aldatu inda, Pizka txikia, guan minimalistago bilakatu da pixka historia, ez da? Bai, guain jendia bilatzuna da, como ez lujo silencioso, baina, bueno, deitzean forma hoi edo jendiak ez jakitia damakizuna igual €1 baliouna. Daude, txandalak eta €1 txandalak eta bestiot, ez zaila, ama, erra, hori ez dia obreta juteko txandalak, Ez. Baina hori asko gertatzea, joen. Nik flipatzen dut, nola derrepente zeinek diseinatu duen, da horre diseinatulako, €4.000 eta ez zatezu, aia, ama. Fíjate, jundite zaigu eskutatik, ez da? Hoi nik uste ere bai, saretan posizionamenduak oso diferente dira. Eske ez da berdina, banian, doainekoa naizena, bat Nueva Yorkekoa oso famatua dana, ja
denetarik induna da, eta beak ja izen bat daka. Orduan horrek azkenian eragin asko daka. Arropa edo moda munduan. Bai, nahi du eraman diseinatzaile horren erropa, ez da? Hoi da, Eta bai. jendiak ikustia, gainera, ez da? Ikustia, klaro, bai. Eta, adibidez, zure marka sortzeko. Asko kostatu zitzaizun? Ez, ekonomikoki, nik uste edonor hasi dezakela arropa iten bai egia da, azkenian telak garesti izateala, depende ze telak, klaro, normala da. Daude telak oso garestiak, beste batzuk oso merkiak dianak, baina, bueno, puntu bat aurkitu behazu. Da, ni puntu bat aurkitu nun, ekonomikoki, hoi Bideratzeko eta aurre aiteko. Eta adibidez, Lilipa, nondik anatea zitzaizun? Nun ikusi zenun lore hori, edo zergatikan? Zergatikan, nire bi amonek, justo, bilak lore izena zakaten. Bata kamelia eta bestia narzisa. Orduan hortikan, Narzisatik dator, ez da? Bai. Ze ona. Bueno, launak, hementxe earkigoaz, Bolatxok earkia izaten, leku egin behar dizunit. Baina honea botako ituta hoexek, pixkat astin duola soberan dakaen irina. Vale, hau eixe botako itut honea, hemen pasature bai. Eta vuelta, bago artxetik itxarraka, ondo. Bueno, zeiten dezu egun libretan eta jaiegunetan, no? Ez dakit denbora ikamadakasunen lana eta pikotia eta gio erropa egin. O zure opor guztik izaten dira goialak bilatzea, o nola izatea? Ba ez, baina, bueno, guain bai, nola naon, justo leku baten oso paradixu bat izango zan modun, ondartza, asko, gutxi, ze guantxe bertan oso txurila nao. Asko ontzea, butik hortan ontzea, Da, irakurri, oso, ez dakit, dana oso lasaia. Bai, lagunekin eon, da musika entzun, lasaia, gauza lasaiakin, paseatzea jutia, da hoi ondartzetan. Gorputzak eskatzeuna. Hoi da, bai. Bueno, launak, hemen txegea, bolatxok iten, behitu ze politak atea zaizkigun, behitu, hemen daka usaldaia itxalduetela, inbier dugu hau, birrindu, iragatzi, eta jarriko dugu hemen. Prestatutan egan, baina gaur egun badator, eta ez diten boik emango, ordu ningo deuna da. Bolatxoa prejitzen jungo gea, hau birrindu esan denten bezala, iragatzi, eta hola ja bolatxoko honea botatzen jute gea. Eta gero falta zaiguna da, hemen olioa dakat prestatuta, baratzuria jarriko dugu, hauek salteatu, eta guantxe gatoz platera latzea. Bueno, lagunak, hemen txegaude, bolitak iten egon gea, hemen ikusi zuen saltza pasatu deu, eharra gehatu zaigu, eta perretxikoak bere puntu hartzen nahi dira. Bale, bagoaz platera eratzea. Beitu, Alko genuen bertan sartu, eta hor eman 4-5 minutu, eta bukatzen ditia, baina nik uste nahi kondo prejitutugula, eta ingo deuna da, jarriko diogu. Gure gaurko platerai. Oetxo bat, indeun, armendolen saltzana, bale, 2, 3, 4 goiaraka da, horrela, bale, gero, ingo deuna da, beitu, hartuko sarrezkatxo bat, eta jarreko ditugu bertan ebai. Kroketak emateu, Bai. Ogixetuak indindakoak eta kroketak emateu. Baina ez, haragi bolak dira. Bale, horrela eta baitu, honekin bertakin, honei bi buelta eman horrela, botako ditut gainetikan perretxikotxo batzuk horrela, danak ez, bestiantzako ere bai berdeuta. Horrela venga, ezin hobe, bale, zua itxali, hau ez erretzeko, eta hani joa peresilan bila. Garbitu aldia zu ostotxo batzuk. Bale, ingo etena da bitu, hemen digan ostotxoa gartze dugu, tak, iten etena dau bolatxo bat, ondo pikatzeko, pikatzen dugu, eta bueno, Lilipa jantzilak, sare sozialetan, nola topatuko ditugu? Lilipa Handmade, Instagramen. Lilipa Handmade, bale, jarrita. Eta gero webunian, 3 vbikoitza, lilipa.es. Badakizue, benetako arropa nahi badezue, irrikitan egongoa hemen amaia, zuentzako erropaiteko, eta gu hemen gelditze gea. Gaur egun ikusi, eta almondi gatxo hau jaten, hemen hau garbitu biler diot. Eta,
erropa txukuna convierto en platera que vaya, Bai. Bueno, launak, behitu ze bolatxo inditugun, eta hastikotan mi esker etortzeagatik, mi esker gure natura hola zaintzeagatik, eta jarraitu hortan, Hoi da, bale? mila esker. Agur lagunak.